Egunon, Maite Erkiaga eta Bego Dolaraga, Goraburu elkartea, Lekeitio. 1977tik Euskal Ezkontza urtero Lekeitio antzestu du Goraburu elkarteak. Noiztik eta zer da Lekeitioko Euskal Ezkontza? Noiztik 1977tik aurrera, ja 58. urtea dugu aurten urtero intana, baina harinago be urte batzutan atara eben. 1971tik gerra zibilera artean, Lekeitioko batzukiko gaziak atarat eben bebai. Gero gerra zibilagaz paro bat egon zan, eta gero, arezkero, 1974an atara eben ikastolatik atara eben Resurrección Maria de Azkueri omenaldia itxeko atara eben barriro. Gero barriro hortzen geratu zan. Orduan Zubietako palaziotik atara eben. Eta gero, bazok izan duzu modura, Lekeitioko batzukiko gaziak hartu eben barriro, euren gaine hori ataratiat hori, eta 1977tik gaur egunera artean urtero egin da. Pandemia garaian egin zen? Ez, hori da, pandemia garaiko 2 urteak kenduta, ez eskuen itxi. Alegin du ginen beste modu batera edo, baina esan eskue izan zen. Eta urte bi hor egon zirin, geldialdi batean. Hori da, bezelan aurten izango zen, 50garrena, baina dugu 58garrena aurten gua. Eta gero, Euskal Ezkontzia berez da etxe sartzia, ohitura bat. Euskal Herrian lehen etxe zen ohitura bat. Eta orduan be, ezkontzera jo izan neska mutilak, jute zirin gurasukin, notarizun aurrera kontratua sinatzera, ezkontza giriza. Eta gero, jute zirin ezkontza egunin bertan, edo aurreko edo ondorengo egunetan, edo egunean, ez juten zirin etxe barrira. Esate euskuen, ez da, Rufo Atxurrak, gerra aurretik, zeure aitzitza ez da urte gazte taldearetako historiadore batek, Rufo Atxurrak esate euskun, zelan hor baitzezan alako baitze sartze horretan, mutilak edo neskiak baserrizan okizte ban, arazen sartzen zirila, eta ezkontza horretara eskaintzen zan edo arriua ze arrio itzen zan, eruten zala burdizetan ipinitza, aberastasunen arabera burdi kopurua, eta gero burdizetan sartzen ez zirinak, eruten zirila eskuetan. Lagunak eta erute bela, eta geroan, etxe barrizian, baserri barrizian, etxe bela erromedi handi bat. Eta hori da guk antzesten duguna. Erregaluak eruten duguz gope hori, eta burdiza daukaguan gure altxorrik handizena. Ze burdiza ez da edo zelan jazten, ez da burdiza jaztia. Hori berak utzi euskun, Inazio Kaltzakorta arotzak, eta berak, beren arrebin eskontzia, berak parte hartu eban modu horretara. Eta burdiza be zuten da... Hori da, alde baten juten dira ze... Erropateria, hori da. Oia, uarkia eta horakoak. Eta bezaldian juten dira etxeko altzarriak. Da tresneri guztiza solorakua, baserri parteko eskontzia da. Eta gero burdiza be bereziza da, ze gelditzen dan bakarrenetarikua da. Europan, hori soinu aditzu batek esan da, Xabier Erkizia, soinuan aditzua, berak munduko soinuen mapa, mundu mapa bat eitzen aritzu zen, eta burdizen irrintziza edo negarraz, nahi ban soinu hori bilatu edo, eta topauan BPB pentsau barik YouTubeen, ez da, geure grabazio, Lekeitioko Euskal Ezkontzako grabazio baten, eta zauskun, grabate. Grabatera gure... hainbat aldiz. Burdizak etzen da ben zaratua. Ze da, hiru egurreaz eta entzako egitxura baten, burdizak daukon egitxura baten, eta lehen beba burdizak, gaur egun, bozina modura edo erabiltzen zana, burdi bakotxak beren soinu eukon. Baina gaur egun ja ez dala gelditzen alakorik, osorik eta ibili dabilenik.
Eta orduan guk hor sekulako ondaria daukagu, geure erropa guztizakin da batera. Ze etxitara bezuten garabila, ez da bego. Gauzatik elkarten dugu. Hortek izango da, urrengo larun baten, uztailak 11. Bai, datorren zapatuan urtengo dugu, uztailaren 11an, arratsaldeko 7etan, batzokitzik urtengo dugu. Eta, bueno, urtero lez ataraten bada, ondo atarako. Seguru. Bai, sentiko gotzu torten da, bai parte hartzera, eta esentasko eukitzen dugu ikusten be bai, eta lan izan da izela. Hori da, bai. Eskerrik asko erantzun nagatik. Zeuri. Zeuri.